aocha.info. Lehenik eta behin zorionak, flogin dauden euskal preso politiko hori eta Korsikako preso politiko hori baita ere. Astelenean segrega bat abiatu behar izan zuten, beraien bizitza eskubidea bermatzeko, eta gaur pues, berri azken berrien arabera akordio batea iritsi dira espetxe zuzendaritzarekin, eta lortu dute beraien eskaerari jaramon egitea zuzendaritza. Beraz hori, lehen da biziko zorionak. Bigarren ez esan, bueno, badakigu, estatu frantziarrek eta espainolak oraindik dispertsioaren politikarekin jarraitzen dutela, politika horrek eragin zuzena dauka presoen eskubideetan eta beraien bizi baldintzetan, eta gaur hemen burlatan bildu garen bezala, ikusi behar duguna da, nola egiten dugun herri presioa areagotzeko, bai harrietatik, bai erakundetatik, bai eraginetatik, denok indarra batuz eta herritarrok antolatuz presioak eraginkorra delako gaur ikusi dugun bezala. Bai kartzeletan egiten den presio da borroka, bai kaletikan egiten behar ditugun lan eta zereginak emaitza positiboak izango dituzte, eta espero dugu aldik eta azkarren presoen eskubide guztiak berrenatuta egotea, bai Estatu Espainolean eta Estatu Frantziaren. Egia da bi estatuek ere presio hori nabaria dutela, bai Euskal Herritik eta baita nazioartetik ere, Parisen azkenen dugunetan ospatu den konferentziak azalarazten duen bezala, eta geroz eta isolatuago daudela beraien politika anker hori aurrera eramateko. Politika hori justifika ezina da jendartearen aurrean, justifika ezina da nazioartearen aurrean, eta beraien politika tenkor horrekin jarretzen duten bitartean bakarrik egingo dute bidea. Eta bide hori, espero dugu, berandu baino lehenago, motza izatea eta beraien jarrera tenkor eta giza eskubideen kontrako hori aldik eta azkarren etetea. Como sabéis, en Fleury antes tenían 4 visitas a la tarde y 3 a la mañana. 3 horarios, es decir. Entonces, ahora y tenían 3 largas al mes de una hora y el resto, las cortas, eran de 30 minutos. Y ahora les habían puesto 2 largas al mes de hora y media y las cortas de 45 minutos. Por eso ellos han empezado la huelga, aparte que les habían bajado de 4 visitas a la tarde a 3 y de 3 a la mañana a 2. Entonces habían empezado la huelga de hambre esta semana. Esta mañana me ha llamado Pachi, el padre de Joseba, y que le ha dicho Joseba que le había dicho el director como que iban a conseguir lo que querían. Entonces yo, comiendo en el poeta, me ha llamado Paquito Lujandi, y me ha dicho que ya habían conseguido lo que querían. Lo que yo no sé es si les han, o sea, de momento parece que les han dejado las 4 de la tarde y las 3 de la mañana. Lo que no sé es si han conseguido que las 3 largas sean de hora y media y las cortas de 45, o les han dejado como antes. De todas formas, la huelga de hambre la han dejado. Y ahora, cuando llamen, sabremos lo que han conseguido. Aocha.info.